zela bere joa, artikua dena, futbolekoa. Esan ez bai, bere osaba zen, eta kongreso bat da. Ja, desagertu zen guztiz, eta guk ez dugu horrek beste pistarik atera. Guk uste dugu, bera dala, Iñakiren, hitzaile fisikoa. Eta zergatik izaten dut, olako kasuetan komeni delako, beti ere izenak zehaztea. Frogak eta indizioak eta kontakizun logiko bat daukasunean behintzen. Bestela geratzen da dena nebulosa batean, lehen guazkan izan zen Monbarri buruzko prentsaurreko bat edo hitzaldi bat, eta hemen mintzatu zen, adibidez, Jon Mirena landa, eta hemen ere seinalatzen zuten kontu hori, esaten zuen halako nebulosa batean geratzen direla estatuaren krimina, eta inoiz ez dela horretaz jakiten ezer. Denbora pasatzen da, estatuak bere alde erabiltzen dut denboraren iragaiti hori, gu ahazten magintezke gaitezen, eta hori argitza zintzaiaren kontuatu gaitezen, eta gero esaten zuen, Jon Mirena landak, jerarkiare garrantzitsua dela. Alegia, orain arte egon diren epaiketak, estatu terrorismoari buruz, batik bat, B mailako gizonak eta bigarren mailara igo direla soilik. Bigarren maila horretan zeden Amedo eta Dominguez. Baina hortik gora, ezin dugula jo izan edo ez dugula hori argitzerik lortu. Eta gu saiatu ginen jerarkian gora ere joate. Eta Francisco Burro Rodríguezen berri izan genuenean, hori jakin genuen bere burua Hidalgo kapitaina zela, sartu ginen Guardia Zibilaren web horrian, benemeritas.es, eta hor kontatzen du Guardia Zibilaren historia, bere jerarkia, daukaten egitura militar eta bat. Eta kontatzen du baitere garai hartan duela 50 nola zegoen antolatua Guardia Zibila erakundea. Eta hori zegoen antolatua. Espainia baina, zonaldeak eitzen zituzten, dut zonaldero zeudela, eta gurea Euskal Herria, gehi Nafarroa eta Riosa eta egitena zeuden, Logroñoaren mende, Logroñon zegoen egoitza, zut 5. zonaldea zeuden, 7. ek seguru. Eta zonaldeko buruak, Juan Atares, generala,